Kaixo, ni Xabi naiz eta Jorge izango naiz. Kaixo, ni Joane naiz eta ama izango naiz. Kaixo, ni Maika naiz eta margolaria eta animatu eta emakumea izango naiz. Kaixo, ni Samara naiz eta aita izango naiz. Jorgeren etxeko sukaldea urdina eta zuria zen. Berak uste zuen itsasoa zela. Horregatik, gosaltzera joateko urteko betaurrekoekin joaten zen beti. Itsasora noa, agur, zapatak kenduko ditut eta uretan murgilduko naiz. Hemen arrain bat eta han olagarro bat. Uran aurkitutako karakolak itsaso izarrak sukaldeko zuloan jarri zuen, itsasoko hondoa balitz bezala. Jorge, zenbat aldiz esan dizut sukaldeko hormetan ez dela marrazten? Ez da sukaldea, ama, itsasoa da. Ez zaizkit arrain horiek batere gustatzen. Lasai, ama, arrainak joango dira gauean lotara. Hau ezin da errepikatu. Jorgek ez zekien Braut itsas zein zen eta hiztegia kontatu zuen, baina ez zuen aurkitu. Andereñoak esaten du hitz guztiak agertzen direla, baina hau ez da agertzen. Grumete hitzaren ondoan idatziko dut hori. Bitartean ama sukaldeko arrainak ezabatzen ari zen eta olagarroak. Igurtzi eta igurtzi hormako arrain hauek ezabatzea lortu dugu. Hurrengo egunean aita eta ama sukaldeko, bueno, sukaldean elkartu ziren eta Jorge esan zuen. Zer egiten duzu urpeko betaurrekoekin? Baina dago gabe itsasoan, ama, arrainak joan dira. Nik garbitu ditut! Bai, Jorge, hau ez da itsasoa, hau sukaldea da. Orduan, gure laguna balkoira joan zen eta kainabera hartuta goitik behera bota zuen, arrain bat harrapatzeko asmoz. Hara, ama, olagarro bat harrapatu dut. Jorge, hori kapela bat da. Kriston ateko txirrina jo zuen. Non dago nire kapera? Non kendu ibili? Barkatu, barkatu. Hemen duzu mutiko hau, ez da normala. Beti bere zoa gora eta behera. Lasai, imajinazio handia du, imajinazio ona. Hori da dena, beste kolore batez margotuko dugu sukaldea. Hori, hurrengo egunean Jorge ikastolatik bueltatu zenean, margolari bat zegoen sukaldean. Txi eta lotsa ez, ezin da sartu mutiko, margotzen ari naiz. Baina, gero, Jorge sukaldera bueltatu zen. Ai, bala, sukaldeko itsasoa xikatu egin da, lo bela orain. Gauean, aitak Jorgek ikusten du xapir bat buruan daramala. Zer du honek orain? Arabiarra dela dio eta itsasoa xikatu eta basamortua bihurtu dela dio orain. Horrela, arrainak desagertu dira eta sortu dira gameluak eta tramoloak.